Desgaitasun aitortua edo ez aitortua duten pertsona errefuxiatu, migratu eta arrazializatuekin lan egiten dugun hainbat erakundek, diskriminazioa salatzen dugu eta tratu berdintasunaren alde egiten du. 10 jarduketa proposamen eta tresna ditugu diskriminazio espazioak espazio inklusibo bihurtzeko. Baldin eta desgaitasunaren, dibertsitate funtzional fisikoaren, kognitiboaren edo sensorialaren, kultura anistasunaren eta genero anistasunaren ardatzek eskubideak eskuratzeko oztoporik ez badakarte. Hausnarketa kritikoa. Gizarte erakunde eta erakunde publikoen barnekoa. Sarean lan egitea. Esku hartze sozialerako modu berritzaileak, modu kolektiboan eta parte hartzailean eraikitzea sustatuz. Parte hartzea. Desgaitasun aitortua edo ez aitortua, dibertsitate funtzional fisikoa, kognitiboa edo sensoriala, kultura anistasuna eta genero anistasuna duten pertsonenak. Gizarte justizia, pertsona bakoitzaren egoera, esperientzia eta gaitasunak banan-banan aitortuz. Formakuntza. Inklusio prozesuei eragiten dieten egoerei buruzko formakuntza espezifikoa ikuspuntu intersekzionalitik. Datua. Erakundeek eta entitateek modu integralean bildutakoak. Irisgarritasun unibertsala pertsona guztiek modu autonomoan eta aukera berekin parte hartu ahal izan dezaten. Prozedurak berrikustea, dauden baliabidetarako sarbidea bermatzeko. Prozesuak sistematizatzea, ikuspegi unibertsal eta irisgarri batetik. Konpromisoa eta erantzunkidetasuna. Gizarte erakundeen, instituzio publikoen eta gizarte osoarena.